Bueno, ni heldu nintzen Berlinera ez nuen hiria ezagutzen. Orduan murgildu nintzen hirian, bilatu nituen pertsonaiak, ate ezberdinak jo nituen, beti bilatzen nituen Agirre, gaurko Agirre batzuk, ez? Eta pues, adaptatzen joan da, ba, pertsonai bat, aukitzen nuenean pertsona bat, esaten zidan ez dut parte hartu nahi, edo bai, edo baina modu honetan, eta beti izan da moldaketa bat, edo malgua izan naiz. Ze horregatik bilaketa bat izan da eta bilatzen zaudenean beti malgutasun bat eduki behar duzu, ez? Orduan errelatoa noski aldatu dela, baina horrela izan behar du, ez? Holako dokumental bat egin behartzela pentsatzen dut ere.